Kriptotxanponen merkatua orain arte arautu gabe egon den arren, hemendik aurrera legeztatu nahi dute. Gaur egunen, albiste honen azkeneko xehetasunak azaldu dizkigute. Albisteak. Zer pasa ote da gaurkoan? Eta kriptodiruaz hitz egin behar dugu jarraian, merkatuan agertu den azken aktibo honek jende ugari bultzatu baitu inbertitzera. Balore merkatuaren batzordeak arautu egingo du kriptodiruaren inguruan egiten den publizitate neurrigabeak. Nik ez dakizera, no? Entzutzen da gero da gehiago, eto? Bai. Dirua, kriptonita. Kriptonita ez. Hoi supermeda. Kriptodirua. Bai, Zukaretu zenidan, behin. Bai, hoi ba. Abendola di Juan Rollu hoi. Zer kriptodirua, diru faltzua? Diru faltzua ez, tia. Ez que ez duzu ezagutzen mundu internetan, no? Hau, bolzan estilosa da. Bai, hombre. Bai, baina legala alda. Legala, bai. Kriptodirua bi aurpegiko aktibo bilakatu da. Diru azkarraren mitoan esango nuke, ez? Oso teknologia interesgarria izan arren, oso erraza da baita ere jendeari nahi horregatik engainatzea. Ja, zenbat timo horrekin? Badungo dira Pilo bat. Hora erdian egongo da baten bat, betikoa. Baten bat, iken nahi dela el agosto. Ni diru errexan kontu hoi, eske etxekit. Etxea konfientzik zehatzen. Konfientza. Oi, apustu zera gazkenen, Alaxek. Engainu ez aparte, jendea inbertitzera erakartzeko influencerren irismena baliatzen dutenak gero eta gehiago dira. Zu gustu duzu zuregatik egiten ari naizela, baina egitan nire negozioa da, zu bezalako jende pila bat lortzea, mugitzea, broker batean sartzea edo nire kursoak saltzea. Bai, indaz jende guztien historiak esaten, bueno, atzo sortu nintzen, erosio kiridonea bat, oinaz milionarixua. Baina orain gero eta famoso gehiago, Celebrity gero eta gehiago. No, denak, ziladia, beratxak. Dena de gezurra azken. Claro. Eta guai, jentik eirazi eus, 10 milioi euro. Hori den gainateko, dana, bai. Osa, diru ez dira bazten nahi nerrez. Ez. Influencer pila bat agertzen nahi denak. Hau kriston txolua da. Bueno, aberaztu ingozea, bi egunetan gainen, Ez zara aberatxa egingo momentu batean, eta hori ja guztiok onartu behar dugu. Eta egiten bazara, porque kasuak daz, izango da beste jende inusente askoren empobrezimientuaren kostata. Hori da. Bezeroi aholkularitza ematen diogu, genean gora berak asko zere ondioak direla beste merkatu tradizionaletan komparatuz. Bilabetetan 140 jaitsi da. Oso nahi dozu, txampon honek eukitzia balio bajua, erosteko balioa igotzia, eta balioa igota dagoenean saltzia berriro behiz, jaitsi baino lehen hau. Zetan saltz? Da joko bat. Bai. Baina izu, Animal Crossingen hau egiten dugu, Bai, con el nabo. Guk naboak erosten ditugu, egun batean, eta gero egunero gara begiratzen noiz dauden garesti saltzeko berriro. Eta ni magikartekin bai, hiru ordu gelditzen dira. Denekin ari gara, ari gara hortan ikasten, Geukek ingo zen entintzino erosteko. Ba, baina Aita gozan, bero, erosteko. Da grazek askane desteula erosi, zoin ikusi deu, piko berantz doela, atxo zantzaben gaina. Ibada uzerdan kontua, jendeak dirua lortu nahi duela zerrin gabe. Bai, hoxe. Eta lortite horiek, beste horiek, lapurretain da. Eta jendeak hortik tiratzei, eta jendeak uste gualaz lortuko, hola. Baina, ze, lamen dirua lortzeko modu bakarra lan nahi da, Olotea gote tokatuta, besteik ez.